Gaur, teilatuan, Alfonsina Storni. Baliteke, nik neurtitzetan oro sentitua, ez izatea sekula izan ezin zena baino. Zerbait debekatua eta erreprimitua, sendirik sendi, emaztetik emazteraino. Diote, egin beharreko guztia neurtua zegoela, nire jendearen familia leinuetan. Diote, isilak izan direla amaren aldeko emakumeak, baliteke benetan. Inoizka, amari askatasun irrika sumatu nion, baina samin sakona igo zitzaion begietara. Eta itzalean egin zuen negar. Eta garrazturiko, garaituriko, mutilaturiko hori dena, haren ariman itxita zegoena, ez ote dudan neuk askatu, oharkabean. Baliteke izeneko poema entzun duzue gaurkoan, Susa argitaletxeak munduko poesia kaileretan Alfonsina Storniri eskainitako liburutik jasoa, Uxue Alberdik euskaratua. 1882an jaiotzen idazle argentinarra, modernismoaren partaidetako bat izan zena, literatura feministaren aitzindarietako bat ere bai. Bere lanengatik baino, berari eskainitako kanta bategatik da ezagunagoa gaur egun. Ariel Ramirezek Felix Lunaren letragaz konposatutako Alfonsina y el mar abestia da horixe, Mercedes Sosaren ahotsean ezagutu genuena, eta gerora hainbat artistek bertsionatu dutena, Silvia Pérez Cruzek, Igalak eta Rosaliak besteak beste. Alfonsina itsasoz jantzi zela dio kantuak, bere suizidioaren kontaketa poetikoan. 56 urtegaz bota zuen bere burua itsasora Mar de Platan, gaixotasun latz batez iesi. Drama sakon bat zegoen abesti eder honen atzean. Bertsio onak egon arren guk kantu originala entzungo dugu gaurkoan. Seguruenik Alfonsinaren espirituagaz modu sakonenean konektatzen duelako. Hauxe da Ariel Ramírez eta Mercedes Sosaren Alfonsina y el mar. Por la blanda arena que lame el mar, su pequeña huella no vuelve más. Un sendero solo de pena y silencio llegó hasta el agua profunda. Un sendero solo de penas mudas llegó hasta la espuma. Sabe Dios qué angustia te acompañó, qué dolores viejos cayó tu voz, para recostarte arrullada en el canto de las caracolas marinas. La canción que canta en el fondo oscuro del mar, la caracola. Te vas, Alfonsina, con tu soledad. ¿Qué poemas nuevos fuiste a buscar? Una voz antigua de viento y de sal te requiebra el alma y la está llevando, y te vas hacia allá como en sueños, dormida Alfonsina, vestida de
sirenitas te llevarán por caminos de algas y de coral, y fosforescentes caballos marinos harán una ronda a tu lado, y los habitantes del agua van a jugar pronto a tu lado. Bájame la lámpara un poco más, déjame que duerma nodriza en paz. Y si llama a él, no le digas que estoy, dile que Alfonsina no vuelve. Y si llama a él, no le digas nunca que estoy, di que me he ido. Te vas, Alfonsina, con tu soledad. ¿Qué poemas nuevos fuiste a buscar? Una voz antigua de viento y de sal te requiebra el alma y la está llevando, y te vas hacia allá como en sueños, dormida Alfonsina, vestida de mar. Alfonsina eta itsasoa, ez da kasualitatea, bere olerkietan sarri idatzi baitzuen itsasoari buruz. Itsasoaren indarraz mimetizatzea gurako balu bezala. Horrez gainera, gizonen boterezko mundu batean emakume izatearen bizipena ere presente dago bere poesian. Gaurko baliteke izeneko olerkian ikusi dugun bezala. Sentimenduen itsasoan balantzaka ere bazebilen Alfonsina. Gizonekiko amodioan eta desamodioan, maitasunean eta amorruan, loturan eta libertatean. Bere idazkeraren adibide esanguratsu bat da, Paco Ibáñezek musikatutako letra hau, Quisiera esta tarde. Quisiera esta tarde divina de octubre pasear por la orilla lejana del mar, que la arena de oro y las aguas verdes y los cielos puros me vieran pasar. Ser alta, soberbia, perfecta, quisiera como una romana en medio del mar. Quisiera esta tarde divina de octubre pasear por la orilla lejana del mar, que la arena de oro y las aguas verdes y los cielos puros me vieran pasar. Cómo se rompen las olas azules contra los granitos y no parpadear. Pensar que pudieran las frágiles barcas hundirse en las aguas y no suspirar. Guk ere nahiko genuke gaur arratsean itsas bazterretik pasiatzea. Etorriko dira sasoi hobeak. Bitartean, hemen egongo gara. Literaturaren eta musikaren espazioan, kriatua. Gabon. Distraídamente, perderla y que nunca la vuelva a encontrar. Y
figura erguida entre cielo y playa, sentirme el olvido.